Eguerdion, ongi etorriak fededunok, ongi etorriak fedea bizkortu nahi ez, itxaropena bizkortu nahi ez, Eukaristia ontara etorri zeraten guztiok. Atzo santu guztien eguna, eta gaur hildakoen oroitzapena. Gure bizitzaren mugak begiratzera garamatzan urte sasoia da. Senide batzuk hil zaizkigu, geuk hil behar dugu, izaki osoa dago heriotzaren mugetara deitua. Giza izatearen muina ukitzen duen errealitatea izaki heriotza. Gogo eta guztien gainetik gure argazkia ikustera konbidatuak gara. Mugakoak gara, mugan bizitzeko eginak eta mugak gainditzen ikasi beharra daukagu. Fededunak badauka bere bentaja. Muga hauek guztietatik berpiztua igaro zaiola aurretik Jesus. Berpiztuaren argitan mugak etzaizkio fededunari horma bihurtzen, bide aukera baizik. Hau dena gure otoitza eta gure itxaropena abestuz gogoan jasoko dugu. Jarri gaitezen bat zutik eta abestu dezagun, zu gabe Jesus nora joango geragu. Zu gabe Jesus nora joango geragu. Zuk betiko bizitzako hitzak jauna dituzu. Gure maizu zaitugu, zu gure gidari, zure hitza guretzat indar eta argi. Zu gabe Jesus nora joango geragu. Zuk betiko bizitzako hitzak jauna dituzu. Zure hitzez bio berritatzen guk zure opari. Zure hitzez bihurtzen zu gure janari. Zu gabe Jesus nora joango geragu. Zuk betiko bizitzako hitzak jauna dituzu. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. gure artean bere bizilekoa jarri duen jauna izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Gaur hildakoen eguna, joan zaizkigunak gogoratzeko eguna. Etxeko festa egiten dugu, jaunaren duaina izan da beraiekin bizi ahal izatea. Gure fedeak dio beraiekin elkartuko garela egunen batean. Guk badugu itxaropen. Horregatik, errezatuko dugu denon artean orain pantailan azalduko zaizuen otoitz ederra. Zeruan zauden aita. Zure seme eta gure anaian den Jesus Kristorengan eman diguzu fedeak eta espirituagan gure bihotzetan isuria izan den karitatearen garrak, ez nazala gugan, zure erreinuaren etorreran
itxaropenaren zoriontasuna. Zure graziak bihur gaitzala, gizartia eta kosmosa onduko duten evangelioaren hazien eraile zintzo. Zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean, gaitzororen indarrak gainditurik, zure aintza betiko agertuko denean. Jubileoaren graziak sustatu dezala itxaropenean, errobez garen ongan, zeruko ondasunekiko leia, eta isur dezala mundu osoarengan, gure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri betiereko jainko bedeinkatu horri, gorespen eta aintza gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta bere errukia agertzen digun jaunari, eskati ezaiogun bihotz garbia. Jesus jauna, gure artean sarbatzaile bizi zarena, erruki jauna. Jesus jauna, elizan zure doainez aberasten gaituzuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, espirituan gorpuz bat egiten gaituzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Denok, aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Aina hundi eta eder zaitugulako, gorazu, behedeinkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita alguztiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Jesu Kristo jainko jauna aitaren seme, zuken zenduzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Zu bakarrik santua, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin,
Jainko aitaren argitan. Aitza zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Zuti kotoitzerako. Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, zeure seme bakarra heriotza garaiturik, zeruko aintzara sarrarazi zenuen. Egizu, hildako gure senideek ere, bizitza honetako izate hilkorra garaiturik, betieran ikus zaitzatela zu, beren egile eta salbatzaile hori. Zure seme Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Onda jaunaren salbamena isilean itxarotea. Gogora dakart jaunaren onginaia, ez dela bukatu. Haren errukia ez dela agortu. Bai handia jaunaren leialtasuna. Hauek danak esango dizkigu orain irakurriko dugun negar kantak liburutik. Negar kantak liburutik. Urrun joan zait bakea, ahaztua naiz zorionaz. Neure artean diot, akabo nire etorkizuna, jaunak ematen zidan itxaropena. Nire atxekabea eta zorigaitza gogoratzea, samina da eta pozoia niretzat. Ezin dut burutik kendu eta eroria dut bihotza. Baina zerbait dakart gogora itxaropena suspertzen didana. Jaunaren onginaia ez dela bukatu, haren errukia ez dela agortu, goizero berritzen da. Bai handia jauna, zure leialtasuna. Neure artean diot, jauna da nire ondarea, harengan dut itxaropena. Ona da jauna harengan uste on dutenentzat, haren bila dabiltzanentzat. Onda jaunaren salbamena isilean itxarotea. Jaunak esana, Eserrak zuri jauna. Jainkoa beti da gurekin, bere etxeko gaitu egin. Denok. Jainkoa beti da gurekin, bere etxeko gaitu egin. Akitzen ari zait barrena, jaunaren tenpluko atarien irrikaz. Nire bihotz eta gorputzak, pozo judagiote Jainko biziari. Jainkoa beti da gurekin, bere etxeko gaitu egin. Zorionekoak zure etxean bizi direnak, etengabe zu goresten,
Hobeda egun bat zure atarietan, mila etxean, nire etxean mila baino. Jainkoa beti gurekin, bere etxeko egin gaitu. Bizi bagara jaunarentzat gera bizi eta hiltzen. Hildakoen eta bizien jauna izateko hil zen Kristo, esaten die San Pablok erromatarrei. Entzun dezagun. San Pablo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Senideok, gutako inor ez da beretzat bizi, ez da beretzat hiltzen ere. Bizi bagara jaunarentzat gara bizi, eta hiltzen bagara jaunarentzat gara hiltzen. Beraz, naiz bizi naiz hil, jaunarenak gara. Honetarako hil eta piztu zen Kristo, hildakoen eta bizien jauna izateko. Denok agertu beharko dugu Jainkoaren auzitegian, liburu santuak dioen bezala. Zindagit neure biziagatik dio jaunak, belaun guztiak makurtuko dira nire aurrean, eta mingain guztiek goretsiko dute Jainkoa. Izan ere, guztiok eman beharko diogu Jainkoari, nork bere buruaren kontu. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Heriotzaren aurrean ezin ezer hori, ala heriotzari konfiantzaz begiratu. Berez txarra dena onerako erabiliote daiteke. Ara fedearen eskaintza. Badela heriotzak estaltzen duen bizia. Badela heriotzari berari konfiantzaz begiratzeko arrazoia. Ni naiz betiko bizia esan zuenak, izan bide berri eta ustekabekoa jartzen bai digu bere aurrean. Izan bihotz. Jesusen hitz hori entzun behar dugu, nire seniderik txikien hauetako bati egiten ziozuena, neri egiten zenidaten, esango digu. Zutik jarri eta presta gaitezen Jesusen hitz hori entzuteko. Kanta dezagun denok, aleluia. Leku hau aukeratu dut eta sagaratu dio jaunak. Eta nire izena hemen egongo da beti zuekin.
zuekin. eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aitzan zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikasleei, gizonaren semea eta aingeru guztiak arekin, aintzaz beterik etortzean, bere errege aurki ospetsuan eseriko da, eta herri guztiak haren aurrean bilduko dituzte. Hark batzuk besteengandik bereiziko ditu, artzainak ardiak auntzetatik bereizten dituen bezala. Ardiak bere eskuinaldean ipiniko ditu eta auntzak ezkerraldean. Orduan, erregeak esango die eskuinekoei, zatozte nire aitaren bedeinkatuok, hartzazue munduaren sortzetik zuentzat prestaturik dagoen erreinua. Gose bainintzen eta jaten eman zenidaten, egarri eta edaten eman, arrotz eta etxean hartu ninduzuen, biluzik nengoen eta jantzi egin ninduzuen, gaixorik eta bisitatu, espetxean eta ikustera etorri zineten. Orduan erantzungo diote zintzoek, jauna, noiz ikusi zintugun goserik eta eman genizun jaten, edota egarri eta edaten eman, noiz ikusi zintugun arrotz eta etxean hartu, edota biluzik eta jantzi, noiz ikusi zintugun gaixorik edota espetxean eta ikustera joan. Eta erregeak erantzungo die, benetan diotsuet, nire seniderik txikien hauetako bati egin zeniotena, neuri egin zenidaten. Gero esango die ezkerrekoei, alde nigandik madarikatuok, deabruarentzat eta haren lagunentzat prestaturik dagoen betiko sura. Gose bainintzen eta etzenidaten jaten eman, egarri eta etzenidaten edaten eman, arrotz eta ez ninduzuen etxean hartu, biluzik eta ez ninduzuen jantzi, gaixorik eta espetxean nengoen eta ezineten ni ikustera etorri. Haiek erantzungo diote, jauna, noiz ikusi zintugun goserik edota egarri, arrotz edota biluzik, gaixorik edota espetxean, eta guk lagundu ez. Hark erantzungo die, benetan diotsuet, txikien hauetako bati egin ez zeniotena, neuri ez zenidaten egin. Eta hauek betiko zigorrera joango dira, zintzoak berriz betiko bizira. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Kristau senideok, atzokoan santu guztien jaia eta gaur hildakoak ditugu oroitzen. Egun berezia guztiz
eta oso hurbilitik ukitzen gaituena. Gaurko jaia bizitzako gertakari gordinetik abiatzen da. Maite izan ditugunen eriotzatik. Ez eriotza orokorretik, ideia modura edo filosofi kontua baliz bezala, ez. Baizik eta guztiz gertukoak izan ditugunen eriotzatik. Eta hau da egi gordina. Maite izan ditugun eta maite izan gaituzten asko, joan egin zaizkigula betirako. Aurpegi ezagunak, historia zehatzak, bereiekin bizi izan ditugunak, bakoitzak bereak ditu, bereien izen propioekin. Eta pertsona horiek galtzean gure bizitzarentzat galera izan da. Beraz, gaurko abia puntua ez da filosofikoa edo teologikoa edo ez. Bizia bera da. Maite izan ditugunen heriotzatik abiatuta. Eta lehen irakurgaian entzun dugu, urrun joan zait bakea. Urrun. Mila kontsolamendu bila daiteke, baina lehen golpea, nahiz eta jakin heriotza beti datorrela, gogorra izaten da. Honen aurrean ez dute zer balio gure kulturak eskainitako aringarriek. Distraitu zaitez, ahaztu ez. Bizitza bere gordinean, bizitzak heriotza darama. Eta ez da erlijioa berak ematen dizkigun erantzunek ere lehen golpean behintzat. Hau irakurri dugu lehen irakurgaian. Neure artean diot, akabo nire etorkizuna, jaunak eman zidan itxaropena. Jaunak eman zidan itxaropena, akabo. Lehen bainuen, orain ez. Hori entzun dugu. Askotan esan ohi da, ez dira hil. Geure bihotzetan bizirik dauzkagu, geure oroimenean, bihotzean, tabar. Baina gure bizitza eta oroimena ere oso laburrak dira. Eta gureak ez direnak, guk ezagutu ez ditugun aurrekoak, eta jadanik inork gogoan ez dituenak, eta bakardadean joan direnak inor gabe ondoan, misterio handia eta sakona da maite ditugunen heriotza. Eta handiagoa ezagutu ere ez ditugunena. Misterio bildu ezina. Eta honek beste dimentsio batean kokatzen gaitugu. Irakurgaia jarraituz, isiltasun horretan suma daiteke argi izpi txiki bat, alentzun dugu. Zerbait dakart gogora. Jaunaren ongi nahia ez dela bukatu. Ona da, harengan usteon dutenentzat, haren bila dabintzarentzat. Onda, jaunaren salbamena isilean itxarotea. Beraz, jainko on horren esperantzan jartzen ditugu geureak eta geureak ez direnak. Hemendik abiatzen da geure fedea, ez lehenago. Eta hemen jartzen gara jaunaren aurrean, isilik, esperantza horretan. Orain arte, geure egoerari begiratu diegu, geure fedeari, nondik abiatzen da. Baina evangelioari helduz, Jesusek asko arantzago garamatza. Zer dio jainkoak? Hau da, azken batean, zer ote da heriotza
bizitzaren bukaeraren aurrean Jesusen jainkoak dioena. Zer dio? Beste era batera esan da. Geure bizia eta bizi ondorengoa lotuta, zer da gure bizitza zentzuz betetzen duena jainkoaren aurrean? Izena, dirua, pietatea, debozioa, txintxo izatea, edo ezereza? Eta Jesusek esaten die ikasleei, entzun dugu, zoaz zatozte nire aitaren bedinkatuok. Hartzazue munduaren sortzetik zuentzat prestaturik dagoen erreinua. Zergatik ote? Gose nintzen eta jaten eman zenidaten. Egarri eta edaten eman. Arrotz eta atxean hartu ninduzuen tabar. Eta nola izan da hori? Noiz hartu zintugun etxean o jaten ematen eta geure bizitzako gora benetan noiz izan da hori? Nola izan da hori? Benetan diotsuet, nire seniderik txikien hauetako bati egin zeniotena, neuri egin zenidaten. Gaur gogoan ditugu gure hildakoak jaunaren aurrean. Badakigu esku honetan uzten ditugula. Eta beraien alde eskatzen diogu jainko errukitsuari bere ondoan onar ditzan. Ezin esan zer eta nola izango den hori, baina Paulo hori entzun diogu bigarrenean, senideok gutako inor ez da beretzat bizi, ez da beretzat hiltzen ere. Naiz bizi naiz hil jaunarenak gara. Zergatik? Horrekatako hil eta piztu baitzen Kristo. Hildakoen eta bizien jauna izateko. Eta fedearen buelta honetan, berriro, onda, salbamena, isilian itxarotea. Jaunaren salbamena. Eska dieza jogun jainkoari, fedeak ematen digun esperantzaz, fede honek ematen digun esperantzaz, gure artean bizi izan diren eta heriotzak eraman dituenen alde. Beraiei esker bizi gara. Beraien alde eskatzen diogu jainkoari. Eta sinismen hau aitortuko dugu momentu hontan. Sinisten alduzue jainko aita alguztituna zerrulurren egilea? Sinesten du. Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena? Sinesten du. Sinesten alduzu Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza? Jesu Kristo gure jaunaren aitak,
gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Senideok, jaunaren etxean eskatzen duenak hartzen du. Dakigun beraz otoitz usterik handienaz, Elizaren eta munduaren beharrak gogoan izanez. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Eliza osoaren alde, herri guztien erdian, jaunaren salbamena zabaldezan, gizon emakume guztientzat ateak zabalik edukiz. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Munduko herri guztien alde, eta batez ere Ukraina, Palestina, Siria eta beste herrien alde. Jaunaren presentziak, herritarren harremanak goza ditzan, guztiak bihotz batean bilduz. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Jaunaren hurbiltasuna sumatzen ez dutenen alde. Eliztarren testigantzak fedearen edertasuna sumatzera eraman ditzan, salbazioaren edertasuna jasoz. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Hemen bildu garen onalde, hildako gure senideen alde. Jaunak maite gaituela jakinik, salbamenaren aldarrikatzaile bihur gaitezen. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Begira jauna, zure salbazioa eskertzen dizun herri honi. Bedinka ezazu zure hurbiltasunaz, beti zu goretxiz eta Eliza osatuz bizi dadin. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ikusia du zeru berria, ikusia lur berria. Lehengo zeru, lehengo lurrik, etzen gehiago ageri. Ikusia dut irisantua, Jerusalem berria. Jainkoa gandik zerutik jaizten, ezkon berria iduri. Lur berri eta zeru berrian, jauna gaitu adegingo. Lur berri eta zeru berrian, adekin gera biziko. Negar guztiak begietatik ditu txukatuz kenduko. Eriotzerik eritasunik ez da gehiago izango. Negar zotinik ez da entzungo,
adornu ez oiu. Beren minekin lehengo gauzak, betiko dira solzitu. Lur berrietan, zeru berrian, hauna gaitu baterino. Lur berrietan, zeru berrian, harekin gera biziko. Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Hartu bihotzonez jauna, Kristogan lo dauden gure senide guztien alde egiten dizugun eskaintza. Zure semearen sakrapazio bakarari esker, heriotzaren lokarrietatik askaturik, irits dezatela betiko bizia. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunaka dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egokita bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Harengan argi egin digu piztuera zoriontsuaren itxaropenak, eta naita ez hilbeharrak goibeltzen gaituenok, gero hilezkor izango geran hitzak posten gaitu. Zure zintzuei jauna bizia etzaile kentzen aldatzen baizik. Eta lurreko bizileku hau ondatzean, betiko bizilekua gertatzen zaie zeruan. Horregatik, aingeru eta goiaingeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten dio. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure diztina, osana zeruko jenetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeruko jenetan. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena.
Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Inetan biztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz zerbitzari guztiekin batea. Era berean, izango goan jauna, gaurko egunez bereziki, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Baita beste hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erroki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren Ama Maria Birjina doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita al guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun honetako ogia, barkatu gure zora, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu luziten taldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzedi. Jauna, atera gaitzatzu gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker,
pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureako ospeta indarra, orain eta beti. Jesus jauna, zuk esan zenien apostoluei, bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira orain zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. eman jogun bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Errukia, Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. errukia, Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. emaiguzu bakea. Ona hemen, jaungoikoaren bildotza. Ona munduko pekatua kenduz, bizi betea eta betikoa ematen diguna. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zunere etxean sartzen. Baina sartzen. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Kanta dezagun denok. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Jainko eskua da indartsu, Jaungoikoaren beso azkarrak nau altxatu. Ez naiz hilko ez bizi baizik, jaunak eginak nahi nituzkenik adierazi. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia. Eskerrak zuri jainko jauna, nire entzule ta salbatzaile zaitudana. Horra giltzarri da jarria, etxegileek baztertu zuten hor barria. Eskerrak eman jaun onari, haindu handia bere betiko errukia.
Egin dezagun otoitz. Eskaini dizugun sakrifizio honen bidez, isurrezazu jauna zeure erruki ugaria hildako gure senideen gainera. Eta bataioaren grazia eman zenienei, emaiezu betiko zorionaren betea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Heriotzaren aurrean ezin ezer hori, ala heriotzari konfiantzaz begiratu. Ara fedearen eskaintza. Badela heriotzak estaltzen duen bizitza bat. Badela heriotzari berari konfiantzaz begiratzeko arrazoia. Ni naiz betiko bizia esan zuenak, izan bide berri eta ustekabekoa jartzen baitigu begi aurrean. Izan bihotz, haintza zintzoa da jainkoa, agindutakoa betetzen eta. Agur nahi duzuen arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoazte jaunaren bakean, Eskerrak